Gaur martitzena da eta martitzen guztietan bezala Eneko Azkarate daukagu platoan gonbidatu batekin. Gaurko honetan gurera ekarri du Iñaki Alkorta, gureak taldeko presidentea. Iñaki Alkorta, gabon eta ongi etorri gure magazinera. Mila esker, honeak hartzeatik. Eta esan moduan eta martitzen ere bezala Eneko Azkaratere aldamenean daukat. Ongi etorri zeuri ere. Gabon, Arritxu. Ezgaitasunen bat daukenekin lanian diharduten gureak taldearen inguruan egingo dugu berba gaur, Arritxuk esandako moduan, eta horretarako ekarri dugu bertako presidentia, Iñaki Alkorta. Bestiak beste ze sektoretan lanian diharduten, gure eskualdian nun kokatuta garen, eta zenbat langile dauzkeen, horretxek eta beste hainbat kontu, aztertuko ditugu esandako moduan gure gonbidatuarekin. Iñaki Alkorta, gabon. Gabon. Eta ondotorri gura berriro be. Bueno, 1975an sortu zen, gureak taldia, asko aldatu da, harrezkero gureak taldia. Gizartea da aldatu dana eta gizartekin batea hor gabiltzan guztiak ere aldatu beharra, ez da? Gauzak hain dira ezberdin, ez da? Baina, egia da gauzak nola hasi ziren gogoratzea batzutan, badu bere zentzua, ez da? Eta pentsatu behar da orain dela, ia 40 urte gauzak oso zailak zirela denontzat, eta gutxitasuna zuten personentzat ere, orduan orain baino zailagoak ere, ez da? Eta hemen, Baiara honetan, Debagarai honetan edo, eta Bergaran konkretuki talde bat hasi zen nolabait mugitzen, lehenengo lortu zutena izan zen Bergaran eta Gipuzkoa osoan, orain kutxa danaren eskutik, garai hartan Kagorri munizipala zen, baina Patronato San Miguel izeneko eskola berezi batzuk antolatu zituzten. Gipuzkoa osoan 15 bat eskola edo jartzea lortu zuten, eta harren atzetik, eskola hauetara juten ziren ume, edo ja ezain ume, gazteak eta ja heltzen ziguazten neurrian, aurrengo pausoa persona hauek laneratzea edo, bide hortan nola jarri, nola asmatu hori izan zen asmoa, ez da? Eskola hartako bat Bergaran zegoen, ez? Momentu hartan edo sortu zen Bergaran. Bergaran talde txiki bat, kezka zuten persona batzuk biltzen hasi, Donostin haiekin batea ere mugimendu bat sortu zen, guzti hori orain atzegi izena duen guraso elkarte harren babesean edo, eta nolabait aurrea egitea erabaki zuten, hasiera batean tailer txiki batzuk edo, berez hemen Bergaran Dominikoak edo seminario esaten zaion edifizio, udaletxe aurrean dagoen edifizio horren zulotan, hori da. Eta, pizkana hasi, eta 1975an, ja forma juridiko bat edo antolaketa indarra bat eman zitzaion, gureak izenarekin. Orduan esan dezakegu, 1975 ezkeo gureak izenarekin antolatua gertatu zela, nolabait zerbait edo asmo bat aurrera ateratzeko proiektu bat. Beraz, esan daiteke Bergara aipatu duzu, sorreratik gure Baiararekin lotura handia duen proiektua dela, ez da? Berez, gauza beti nik uste dut garbi dagoela sortzen dira beharra dutenen pertsonen eskutik, ez da? Hor gertatu zen, Bergaran edo, seme gutxitasuna zuten persona batzuk, beren semean kasuak ikusita, hizketan hasi eta mugitzen, eta beraien kezka nolabait gauzatzen hasi ziren, ez? Eta kezkatik ekintzara pasa ziren, eta horregatik esaten dugu beti Bergara, naiz eta Bergarakin batea Donostian ere zerbait sortu zen, Bergaran indar propio bat egon zen, eta Baiara honek nolabait aurrea hartu zuen urte haietan. Bai orduan, sorrerak urtietan, da bai gaur egun helburua berdina, ez? Ezgaitasunen bat edo minusbaliaren bat edo daukenak lanien merkaturatzia. Hasiera hartan gureak berez atzegirekin zeukan eta lotura estu horregatik gutxitasun intelektuala edo zutenen pertsonentzako bakarrik antolatu zen. Orduan gure helburu nagusia hura zen eta oraindik ere izaten jarraitzen du. Gutxitasun intelektuala edo duten pertsonak laneratzea, nolabait laneratze prozesuetan laguntzea. Gero egia da, urte guzti hauetan gauzak asko aldatu dira, politika sozialak ulertzeko moduak ere aldatu egin dira. Guk ere azten jarraitzeko ahalmena izan dugun neurrian lanpostuak sortuz, beste gutxitasun esparru batzutara ere jo dugu, eta momentu honetan gureaken naiz eta gutxitasun intelektuala duten horiek
garrantzitsuena bezala hartu, edo lehentasuna dutenak, horiekin batea, gaixo mentalak, gutxitasun fisikoa dutenak, gorrak, azkenean beste gutxitasun batzuk dauk. Momentu honetan, guk gure burua ikusten dugu, lana daukagun neurrian, guk lana azkenean da, gure klienteak, gure bezeroak aukerak ematen dizkiguten neurriak, guk gutxitasuna duten pertsonen esku jartzen ditugu. Hori da guk ez dugu beste zer diferente egiten. Lan aukera bat daukagunean, garbi daukagu ze pertsonekin edo saiatu behar geran lanpostu hori osatzen eta antolatzen. Eta ze sektoretan egiten duzu lan? Hor ere historiak asko jokatzen du. Gure sorreran, Gipuzkoa kultura industrialeko provintzia bat zen, ezan? Orduan guk giro industrial hortatik gatoz, orduan subkontratazio edo taller auxiliar eta gauzoiek esaten ziren, eta ekonomi guztia, 160 gora, Gipuzkoako ekonomia industriari lotuta zegoen orduan. Orduan guazi ginen, lehenengo helburua izan zen, provintzian baiara bakoitzean langune bat edo taller bat antolatzea. Bergarako izan zen, gero Legazpi, Donostin, azkenean 16 taller antolatu ziren oso urte gutxitan. Lehenengo helburua hori izan zen. Provintzi guztian, nolabait aukerak unidade bat bintzat antolatu. Kondizio, nahiz eta kondizio kaskarretan, kasu gehienetan. Baina, orduan, taller haietako bakoitza bere inguruko industriarekin errez sortu zitzazken loturak, tallerrak persona guk ere ez genduen hainbeste, orain behar dugun hainbeste lan behar, eta inguruan genituen enpresa, esan dezakegu, Legazpin, Patrio Etxeberria batek, Bergaran Maik, edo hemen Arrasaten Altuna, zan ere inguruan enpresa gai ziren, gure taller txiki hagi lana emateko, eta orduan gu hortik gatoz, kultura industrial hortatik, eta Gipuzkoa alazalako, gu ere horrela nolabite gatoz, ezta. Gero, orain krisis eta asko hitz egiten da, baina 80. urtean ere krisis industrial fuerteak egon ziren, enpresa handiena, siderurgia, nabala, krisis ekonomia erabat aldatu behar izan duzen. Orduan, gu prozesu horrekin batea, hasi ginen ikusten industriarekin ez genuela lortzen behar genituen hainbat lanpostu, eta hasi ginen zerbitzutako arloan diversifikatzen. Eta horren hasi ginen, zenbait proba egiten, guretzako berria zen, eta sektore terziario edo zerbitzuetako arlo hortan hasi ginen iniziatiba batzuk hartzen, batzuk ondo irten ziren, beste batzuk esain beste, eta horrekin batea pasa ginen nolabait gureak momentu honetan evoluzio urtetan, eta nolabait nahiko bizkana, baina momentu honetan 95% gure aktibitate osoaren 95% zerbitzuetan daukagu. Horrek esan nahi du, industriaren balorea oso garrantzitsua jarraitzen du izaten guretzat, eta Gipuzkoako ekonomiarentzat noski, baina zerbitzuetako arlo horretan gai izan gera. Eta orduan, gero enpresa ezberdinak, gu diversifikazioa esaten dugunen, hasi ginen jardineritzan probatzen, edo garbitasuna, labanderi bat, marketinean, ostalaritza. Eta gero, nola bete, horretik gureak eta zitziterakoan, gureak taldea bezala aurkezten gera, ze gero diversifikazio hori lotu gendun edo enpresa filial edo enpresa ezberdinak sortzearekin batea eraman gendun. Horren momentu honetan, gureak talde bezala aurkezten dugu, alde batetik Gipuzkoa osoan sortu ziren tailerraiek, 16 tailerraiek hor jarraitzen dute, bere evoluzioan eta hor saiatu gera eta saiatzen ari gera baldintzak eta espazioak eta mejoratzen. Eta gero zerbitzuetako enpresa, bataz beste 15 enpresa edo sortzeko gai izan gera. Eta guzti horrek mugitu erazten dizkigu 4.000 personatik gora egunero programa batean ez bada bestean. Zerbitzuen alorra aipatu duzu, eta aipatu dituzu hainbat langintza erotzen dituzunak, ez dakit, gehiago zehaztu zenke horren inguruan, zehaztu edo, ez dakit, jatetxe bat esate baterako bada? Bai, adibidez, baiara honetara etorriz, Polo Garaian daun jatetxe guk manegatzen dugu, Aritxabaletan zaharren egoitza baten garbitasuna
garbitasuna eta rezepzioa, tango zerbitzuetan ere kontrata guk hartu genduen. Oñatin Zubillaga auzo inguruan gasolindegi bat Resolekin utzita edo Resolekin bat egin da gasolindegi bat hartu genduen. Garbitasun lana, ostalaritza esan dugu, Gupost izenarekin ere daukagun beste enpresa batean, hemen Baiarontan batez ere kaja laboralentzat eta lan asko izan dugu urtetan, hor ere aldaketa handiak etorri dira, entitate finanzieroak eta lan iteko moduak, teknologiak, papera gero eta gutxiago, beste, gauzak aldatzen dira, eta guk ere aldatu beharra daukagu noski, ezta. Jardineritzan, Arrasateko udalarekin zerbitzu batzuk hartuta dauzkagu, jardineritza hemen herri honetan, Arrasaten. Gero gure eskutik gestionatzen dugun beste fundazio bat badaukagu, Fundación Goienetxe izena duna, eta Fundación Goienetxeen eskutik ari gera guk garagune deitzen diogu, zentros de dia bezala entendituko litzakenken, ari gera antolatzen nolabait tailerretan adinagatik edo zahartzen digoaztelako edo lan ahalmena nolabait gutxitzea areagotu zaielako, baina lanetik nolabait apartatu behar ditugun personak, horientzako garagune hauek antolatzen ditugu, horietako garaguneak ere 9 antolatu dauzkagu Fundazio Goienetxeen bidez, Gipuzkoan eta horietako bat ere Arrasaten daukagu. Eta beste esparru batean ere, gu nolabait gutxitasun intelektualetik naiz eta gatozen beste idea zabalago batea iriki ginean, eta horrekin batea kutxarekin hitzartu daukagu beste zerbizioa Kutxa Zeharo izena duena, eta honek ere Kutxa Zeharo honek bulego bat ere badaukagu hemen Arrasaten, eta honekin nahi duguna da nolabait plazaratu lan bila jartzen geranean ahalik eta lanpostu gehienak guk kutxitasuna duten personentzako bideratuko ditugu, baina langabezian dagoen edozeinek ere aukera bat eduki dezake gurekin harreman horren bidez lana nolabait bilatzen saiatzeko. Horrek esan nahi du, kontzeptu zabalago batean ari gerala, zailtasuna duten personak nolabait lanean jartzen saiatzen. Laguntzeko edo. Zailtasuna gaur egun krisi denporan edozeinek, baina areagotu ingo die, baina berez Gipuzkoan sortutako taldia da. Eta Gipuzkoan dauka bere jardun esparrua edo Gipuzkoatik kanpo da lan itxen? Gipuzkoan eta Gipuzkoarako sortutakoa da, naiz eta gero gure klienteen eskutik eta enpresa batzuk beraien dinamikak eraman gaitun, hemendik kanpo ere beste iniziatiba batzuk edukitzera. Adibidez, Gasteizen gureak Alaba izenarekin badaukago enpresa bat, Nafarroan 2 enpresa bildu ditugu gureak Navarra izenarekin, hemen MCC-ko 2 kooperatibakin batea eta 11ekin batea Guadalajaran enpresa bat 150 lanpostuekin sortu genduen, hemen Alekop eta... Euskal Herritik kanpo da, bai, orduan. Hori da. Leonen, Espainiako Leonen, han ere aurreziek kutxa batek enkargu bat intzigun antzeko proiektu bat antolatzeko eta hanko gerentzia gu daukagu, baina gure izateko arrazoia hala sortu zen eta berdin jarraitzen dozu. Aipatu dituzu hainbat proiektu, hainbat enpresa, zein izango zenuke dela, enpresarik, ero lantegirik handiena, bai gure eskualdean eta Gipuzkoa mailan. Guk 4.000 personataz hitz egiten dugunean, horren atzetik esan behar da oso banatuta. Zerbizioetako enpresatan 2.000-tik gora persona baldin daude, zerbizioetako personak ez daude fizikoki leku jakin batean oso banatuta daude, jardineritza, garbitasuna. Lan industriala biltzen du jende gehien. Orduan, tailerrik handina momentu honetan Donostin demografiak ere hor agintzen du, azkenean gutxitasuna duten persona gehienak, Donosti Irun bitartean, Gipuzkoa erdian dago, eta tailerrik handinak handauzkagu, baina hemen Arrasaten eta Bergaran eta Tolosan ere 100 lagunetik gorako tailerra dauzkagu. Orduan, guretzako unidade horiela 100 lagunetaz hitzaitea unidade handia dira. Zenba langile, aipatu duzu Gipuzkoan 4.000 inguru edo, danera zatela, Bailaran zenba die, gure eskualdian? Hemen datotan 388 ematen diate, hemen bertako pertsonak, horietatik 180 edo gutxitasuna dutenak. Erdia izango lirateke gutxitasun intelektuala dutenak, eta besteak, barretu fisiko, gaixo mentalak geroz eta
problema gordinago bezala azaltzen zaigu, eta instituzioak ere eskatzen digute hor esfortzu bat egitea, ezta? Eta, bai, nik uste, baiara hontarako ere, ia 400 persona... Ahí badia, bada zifra bat. Hala. Berala jarraituko dugu, Iñaki Alkortarekin hizketan, gureak taldeko presidentearekin, baina orain eten labur bat egin behar dugu iragarkietarako.